Euskaraldiak aurrera jarraitzen du eta ekimen honen arigunetako batean egon gara. Bidarteko Estia Ingenieritza Eskolan hain justu mundu teknikoan euskara sustatzeko arigunea baita. Euskararekin jarraituz, heldu den astean hasiko da Durangoko azoka eta gaur Ipar Euskal Herritik bertara joango diren sortzaileen lanak eta autoikoizpenak aurkeztu dituzte prentsaurreko batean Baionan. Arratsaldeon ikus-entzuleok, baina honez gain aktualitateak ere utzi dizkigu zenbait ale eta datozen minutuetan bilduko dizkizuegu guztiak hemen iparraldearen orenean. Ongi etorri! Medikuntza sozialeko langileek greba egin dute gaur eta goizean Baionan egindako elkarretaratze baten bitartez, hilabete sarien emendatzea, kontratazioa handitu eta lanpostu gehiago sortzea eta Covid garaian lan gehiago egiteagatik banatu ziren primak langile guztiei ematea eskatu dute. Itxaro Borda euskaltzain oso izendatu dute eta euskaltzain emeritu izatera pasaden Charles Bidegainen tokia hartu du. Borda iazko azarotik euskaltzain urgazle zen. Ora Garrearra historian lizentziatu zen Paueko Unibertsitatean eta postari ogibidetik erretiratuta dago gaur egun. Gazte-gazterik hasi zen idazten eta eleberrigile, poeta, artikulu eta letra ere egin izan ditu. Bere lehen liburua 84an argitaratu zuen, Bizitza nola badoan, Maiatz argitaletxean. Gaur egun euskaltzain dia 24 euskaltzain osoz, 10 euskaltzain emerituz, 153 euskaltzain urgazlez eta 75 orezko euskaltzainez osatua dago. Itxaro Borda eta Andres Alberdi euskaltzain oso izendatu berriek, orain 8 hilabete izanen dituzte sarrera hitzaldia prestatzeko. Euskaraldiak aurten ariguneak bultzatzeko xedea du, eta horietako bat da Bidarteko Estia Ingenieritza Eskola. Urteetan garatutako joera indartu nahi dute unibertsitatean. Oso dinamika indartsua dago euskararen alde hemen, dakitzen eta euskaltzalen hartzean. Pasioetan, kafe denboran, entzuten da euskaraz. Konturatu naiz ni euskaraldiari esker, bazirela euskaldun hainitz, hitz egiten dutenak, batzuek bakarrik ulertzen, beraz saiatzen dira hitz egiten edo ausartzen dira pixka bat. Egun, irakasleen erena da euskalduna. Alta, ikasleen 5% soilik mintzo da euskaraz. Eta horregatik, euskarazko klaseak ere badituzte ingenieritza ikasteko. Horiek ematen aritzen da Filip, sortzez ingelesa. Haientzat euskara gauza berria da, eta klase horretan denak Frantziako beste lekukoak dira. Harrituta, baina nahi dute pentsatzen dut dinamika horretan parte hartu. Aurten, 15 hasi berrik hautatu dute euskara oinarritik ikastea, tartean Kentenek. Ni Ortezekoa naiz, ongi urte ditut, Estiako ikaslea naiz eta euskara ikasten ari naiz Estian. C'est vrai que je pense que c'est important de garder... Bertako hizkuntza mantendu eta mintzatzea garrantzitsua dela dio, eta euskara plus bat izango dela lan munduari begira. Euskaraldiaren karietara ekintza bereziak antolatu dituzte, adibidez Euskal Wikipediari buruzko saioa. Beste unibertsitate batzutan ere alari gara, ez? Ingeneriak edo kimikariak edo informatikariak edo nahi dena, azkenean beraien ezagutza teknikoa da, gauza tekniko baten inguruan dakite eta ez da inbeste euskaraz ondo idazten dut bezik, eta gai honen inguruan badakit. Hori da Wikipediak daukan ekarpenetako bat. Eta bai, hemen ere badaude ikasle euskaldunak, badaude irakasle euskaldunak, badaude langile euskaldunak, eta horiek ere parte hartu dezakete euskarazko ezagutza handitzen, eta gai tekniko puntako batzuk, hemen ikertzen diren horietako batzuk, euskaraz ere txukun egoten. Eta ekitaldi gehiago ere aurre ikusi dituzte ondoko egunetarako. Antolatzen dugu pintxopote bat, bada konferentzia bat kooperatismoari buruz, eta euskaraz egina, itzulia izango dena ere, eta kantatuko dugu ere, parada izanen da kantatzeko euskal kantak.
Erronkei buruz galdetuta, bi arlotan ikusten dituzte bereziki. Batetik, ikerketa zentroetan, zeinetan erdarak gailentzen diren. Egia erran ez dira Euskalun hainitz, ni adibidez konpositadoren Euskalun bakarra naiz, baina lan egiten dugu beste enpresekin, egualdeko enpresekin adibidez, eta hor Euskaraz egiten poliki-poliki entzatzen dugu. Eta bestetik, mundu digitalean eta arlo teknikoenetan. Gure edo hemen diren Euskalun hartzeko lotura azkartu eta denbora berean Euskara teknikoa landu behar bada beste elkarte batzurekin. Eta hemen egia da mundu digital batean bizi gara eta hori da gure etorkizunarako erronka. Baina oro har argi dute denek. Euskarak euren bizia aberasten duela. Entzun dugu gaztelera, arabiara, txinatara, inglesa, beraz hori biziki aberatsa da, eta Euskarak ere aberasten du. Durangoko Euskal Liburu eta Diska Azoka Euskal Herriko handiena eta garrantzitsuena elduden abenduaren 7tik 11 egingo da aurten eta Ipar Euskal Herritik bertara joango diren sortzaileen lanak aurkeztu dituzte gaur Baionako prentsaurreko batean. Ipar Euskal Herritik ekeren laguntzaren bitartez 10 bat egitura joanen dira Durangora, beraz 5 egunez main bat izanen dute azokan eta saldoko dituzte haien katalogoko produktuak, ekoizpenak eta haien artean berritasunak. Beraz, 36 berritasun aurkeztuak izanen dira Ipar Euskal Herriko egituren partetik. Haien artean 18 liburu, 2 liburu diska, 14 diska eta beste motako 2 ekoizpen hauek izanen dira egutegi bat eta literatura aldizkari bat. Plaza garrantzitsua sortzaileentzat eta estan edo salpuntu ez gain, bere lanak erakutsi eta aurkezteko parada izango dute musikari eta idazleek eta Ipar Euskal Herritik. 14 izanen dira bereziki liburu eta disko aurkezpenak eta hori berritasunak dira bakarrik aurkezten eta hori aukera emaiten diete artistei, hori edo kontzertu bat emaitea, 20 minutuko kontzertu motz bat emaitea musikarientzat eta idazlearentzat hori aurkeztea bere liburua, bere lana. Besteak beste, Mairu taldearen lehen diska, Orbel taldearen lan berria eta Jon Eiera Bide eta Xabier Sagastaren 14 izeneko liburu diska izango dira entzungain. 2 urteren ostean ohiko formula berreskuratuko duen ekitaldian eta espero denaren adierazgarri estanda izena eman diote. Aurreikusten dugu azoka normal bat izatea eta estanda bat izatea nahiko genuke zentzu guztietan. Estanda kultur sortzaileek eskaintzen dutenera eta estanda bat bisitariari begira. Hala ere, azken 2 urteetan sortu behar izan dituzten hainbat dinamika ere mantenduko dira urten. Pandemiatik geratu zaizkigunak 2 dira, batetik online denda, 930 nobedade dira, barrikuntza dira azokako katalogoan eta horiek guztiak online erosteko aukera izango da. Eta beste pandemiatik geratu dana da zun honan da egitasmoa. Hau da, azoka amaitu eta Euskal Herri osoko 132 saltokitan Durangoko azokako nobedadeak eskuratu ahal izango dira. Eta urten horrek egitasmo horrek beste nobedade bat dakar, 55 saltokitan liburu aurkezpenak egingo diralako. Eta Ipar Euskal Herriari dagokionez horretako 3 liburu aurkezpen egingo dira. 2 Baionan izango dira, abenduaren 13 eta 16an elkarren dendan eta abenduaren 15ean aldiz Ortzaizen. Aurten gainera gazteak erakartzeko ahalegin berezia ere egingo da. Transmisioak arduratzen gaitu eta ezagutzen ez dana ez da bizitzen. Eta orduan Durangora etorteko deia bereziki gazteei egin nahi diegu euskaraz egiten dan sorkuntza hori ezagutu eta disfrutatu daian jai giroetan. Euskara eta euskal kultura sustatzen jarraitzeko abenduaren 7tik 11 egingo den 57. edizioa. Nahi laukoteak ahotsu baliatzen du musikan zehar bidaiatzeko. Herrialde desberdinetako 4 emakumek osatzen dute korua. Joana Diaz Espainiarrak, Mina Kadoxa Herberearrak, Janin Terof Alemaniarrak eta Manon Blanchot frantsesak.
Euren ikusgarriaren oinarria akapela kantatzea da, beste instrumenturik gabe, lauen ahotsak elkar josiz. Estilo desberdinak lantzen dituzte gainera, barbershop, jazz, folk eta pop musikan hasita. Apirilean taularatu ziren estreinakoz eta gurean ere izan dira. Hendaiako Borderline fabrikan eman zuten emanaldiaren irudi eta batez ere ahotsekin agurtuko dugu gaurko saioa. Ikus-entzuleok hurren arte.